Tira, kurrikulumaren euskal dimentsioari begira jarraitezen berriz ero, jarraitu ezagun bide horretatik behintzat, helburu desberdinak lortzeko bidean, bertako erreferenteen lekua identifikatzeko batetik eta balioa emateko beste batetik. Eta bi ponentzia entzuko ditugu elkarren osagarri direnak, elkarrekin elkar hartu eta eskutik datozenak behintzat bai, liburu bat ere jarriko dugu erdigunean aietariko batean, eta R600 ikastarari buruz eta LGTBIQ+ kolektiboari buruzko proposamen didaktiko bati buruz arituko gara jarraian. Bi gonbidatu, beste bi, Naiara Gago batetik, eta datozela Laudioko Bigarren Hezkuntzako Institutuko irakaslea, Naiara, esan bezala gure gizarteko kolektibo bat hartuko dugu ardatz, LGTBIQ+ kolektiboa, kolektiboarekiko dauzkagun sinesmenak eta jarrerak era kritikoan aztertu dituztelako, zatozte, empatia landu dutelako kolektiboarekiko, eta gainera sorteko gara, lehen esan bezala, gai hau lantzeko badelako euskal literaturan horretarako baliabiderik, eta hizkuntzara, kolektibora eta literaturara ere hurbiltzeko tresna izango den egitasmo honetan, Kaitali Miñerren Moio liburua hartu dute ardatz, Urtzi Ruiz de Azua ere gurekin da, bera Iraleko irakaslea da, R600 ikastaroa zarituko zaigu gero, eta esan bezala kurrikulumaren euskal dimentsiari begira, helburu desberdinak lortzeko, bertako erreferenteen erabilgarritasuna, zentralidadeaz, garrantziaz arituko. Beraz, zuena da hitza, aber kontratua nola betetzen dugun denboraren abintzat. Entzuten da, bai? Saiatuko naiz, ahalik eta laburren, zehatzen egiten, badakite atzeratuta goazela, eta gainera guri dagokigu atsedenaldiari tartea ematea, beraz. Gero gainera, nik R600 ikastaroa zer den azalduko dizuet, xume-xume, labur-labur, eta Naiarari emango diot gero hitza, azken batean proiektu honen edo ikastaro honen alderik erakargarriena edo interesgarriena berea izango delako. Azken batean berak aurreko ikasturtean R600 ikastaro egin zuen Bilboko Artazugoikoako irakastegian, eta bertan martxan edo bertan garatu zuen proiektua gero eskolaratu zuen, eta nik uste dut zati hori izango dela interesgarriena denontzat. Bai? Azken batean, R600 ikastaroa Iralen ematen den ikastaroa da, irakasleak euskal kulturaren inguruan prestatzeko egitasmoa da. Bai? Bai. Suposatzen dut Irale programa ezagutuko duzuela, edo gutxi gora bera horren berri noiz baitentzun izango zenuten. Azken batean, irakasleak alfabetatu eta euskalduntzeko programa zen. Bai? Saiak martxan jarri zuen aspaldi, eta bi helburu zituen. Batetik, irakasle erdaldunak euskalduntzea, eta bestetik lehendik euskaraz bazekiten edo euskaldunak ziren irakasle horien hizkuntza gaitasuna sendotzea edo indartzea. Bai? Gakoa gure ustez euskalduntze horretan zegoen. Bai? Nik zuei hemen zer da euskalduntzea galdetuko banizue, seguruenik goiz osoa horretan emanda ere ezkinateke adostasun batera iritsiko. Bakoitzak bereak izango ditu, bere iritziak, bere ikuspuntuak, guk ere badugu gurea, eta gurean euskalduntzea hizkuntza bat irakastea, kasu honetan euskara irakastea, baino zerbait gehiago bada. Bai? Zerbait konplexuagoa, sakonagoa ere bada. Aspaldian ari ginen, edo aspalditik ari ginen Irale ikastaroak ematen, azken batean irakasle askoren helburua titulua lortzea zen, eta konturatu ginen hori ez dela euskalduntzea. Euskalduntzea zerbait gehiago da. Hizkuntza herri bati lotutako ezaugarria bada, azken batean mundu ikuskera bat dauka, kosmobizio bat dauka, bai? Historia egiten dugu, gure kultura garatzen dugu, gure ustez euskalduntzea ez da euskara ikastea bakarrik. Bai? Euskara ikastea baino askoz gehiago da. Hori ikusita, 80ko hamarkadan gutxi gora bera, ikastaro berri baten beharra ikusi genuen Iralen, eta saiarekin batera, martxan jarri, garatu eta 2004-2005ko ikasturtean hasi zen martxan. Bai? Bertan, kurrikulumaren euskal dimentsioa irakasarloetan eta ikastetxean lantzeko ikastaroa garatzen da. Bai? Gurera etortzen diren irakasleek, zuek, bai, gurean ikasle zaretenok,
bai? Hainbat eta hainbat ezagutza lortzen dituzue, baina gure helburua azken batean hemen dagoena izaten da. Irakaslearen kontzientzia piztea, hausnarketa bat egitea, bai? Gure euskal dimentsioan lantzeko estrategikoak, hau da, estrategia didaktikoak lortzea, askotan esaten dugu, bai ikasleek, zuek, jakin badakizue zer den euskal kultura, zer den gure historia, baina kurrikulumean dagoen hori gure ikuspuntutik lantzea askotan kostatu egiten zaigu. Horregatik R600, uste dugu beharrezkoa dela, zuek zeuek ere, ez bakarrik ezagutza bat bereganatzeko, baizik eta askotan irakasle garonok badakigu tarte bat, denbora bat behar izaten dugulako. Badakigu denok denbora faltan izaten garela, eta askotan dauzkagun testu liburuak dauden bezala edo dauden moduan lantzen ditugula. Guk uste dugu kurrikuluma guk geuk egin behar dugula, guk geuk eginez eginda ematen zaigu, baina guri dagokigu eskoletan hori garatzea. Garatze horretan, gure ustez, irakasleak gai izan behar du zirrikitu eta bideak bilatzeko, eta hoien bidez gure kulturari, gure nortasunari, euskal dimentsioari begirako lanketak egitea. Bai sekuentzia didaktikoak, bai metodologiak, bai ariketak, askotan ari garelako konturatu gabe, nik uste dut lagun batek esaten zuen bezala, sirimiri efektua jasaten ari garela. Konturatu gabe, gaur egungo gizarte honetan, kanpotik datozkigun bandera batzuk, edo bandera batzun atzetik ari gara, bai? Oso zaila da gaur egun horri aurre egitea. Eta konturatu gabe, sirimiri efektu hori ari da, eta konturatzen garenerako esaten dugu, ostras, nora iritsi gara, bai? Oso zaila da gaur egun, gazteentzat, eta guretzat ere, horri aurre egitea. Sirimiri efektu horri, konturatu gabe, bustitzen gaituen, eta helmugara iristen garenerako blai eginda uzten gaituen efektu horri aurre egitea. Horregatik gure ustez, R600 ikastaroan beharrezkoa da eduki soziokulturaletan sakontzea, testu inguru soziokulturaletan murgiltzeko bideak lantzea edo jorratzea, eta euskal kulturarekiko atxikimendua eta motivazioa lantzea. Azken batean gero proiektu globalak sortzeko. Helburu horiek kontuan hartuta, ikastaroetan, R600 ikastaroan parkatu, gutxi gora bera hauek dira, gurean ematen diren arloak, euskara eta literatura, hau da, gure hizkuntzaren historia eta gure literaturaren historia lantzen da, Euskal Herriaren historia eta geografia lantzen da, bai, herri kultura, gure kultura, herri bezala, kultura lantzen da, azken batean, egunero ari garelako euskara egiten. Ez euskaraz egiten, euskara egiten. Herria ari da euskara egiten eta era berean euskarak egiten gaitu herri. Horregatik beharrezkoa da gure kulturari begiratzea. Honek ez du esan nahi atzera begirako zerbait egin behar dugunik. Kontuan hartu, gaur egungo garaian bizi garela, garaikidea, eta gaur egun kultura egiten ari gara konturatu gabe. Historia egiten ari gara, eta gaur egungo ikuspuntutik ere egin behar dugu, egin dezakegu gure kultura, gure historia landu. Gero nahiarak erakutsiko duen proiektu hori adibide garrantzitsu edo adibide oso argia da. Bai? Bizirik dagoen zerbait da gure historia, gure kultura, eta momentu honetan hori ere egin dezakegu gure gaur egungo ikuspuntu garaikidetik. Artea ere lantzen da, eta bertan iaz ikusi genuen orain arte R600 ikastaroa nolabait hankamotz gelditzen zela, ikasleak gurera, hau da, zuek bezalako irakasleak gurera ikasle etortzen zaretenok, gurean proiektu bat garatzen duzue, bai? Gure kultura, gure historia, gure literatura, gure nortasuna, horrekin lotutako proiektu bat garatu behar duzue. Baina konturatu ginen, proiektu hori moduren batean hankamotz gelditzen zela, irakaslea, ikastarotik atera, eta ez genekilako proiektu horrek zel bide egingo zuen, nola zabalduko zen gerora hezkuntza komunitatean, eta iaz adostu zen saiarekin batera proiektuaren eskolaratze bat egitea. Hau da, eskolaratze horretan irakasleok edo irakleko irakasleok jarraipen bat egiten dugu,
bai, behin ikastaroa bukatutakoan eskolaratzen da proiektua, torren gainean, edo ondoan, hobeto esateko, egoten gara, irakasleok jarraipen hori moduren batean balioez, nek ez dut esango baloratzeko, baizik eta laguntzeko. Ikusi nahi dugu proiektu horrek ze bide egiten duen, benetan proiektu eraginkorra den, ze utxune daukan, ze aldatu daiteken proiektu horretan, eta azken batean proiektu borobil bat ateratzen denean, hezkuntza komunitate osora edatzeko moduko proiektua izan dadin. Bai? Horretarako iaz saiarekin batera, martxan jartzeko edo ikastetxean eskolaratzeko proiektu horrein jarrapena jarri zen martxan, aurten izan da, hau da, iaz lehendabiziko ikasturtea, eta aurten hasi gara proiektu horien eskolaratze horren emaitzak ikusten. Bai? Emaitza horien adibide bat ekarri nahi izan dugu gaur gurera, ona, eta hori izango da Naiarak aurkeztu duen edo Naiarak martxan jarri zuen proiektua iaz, LGTBIQ+ kolektiboaren inguruko proiektu bat, benetan oso adibide polita, eta besterik gabe nik nirea bukatutzat emango dut, eta Naiarari pasako diotitza, berak berea azaldezan. Uste du nahiko labur egin dudala, eta 11:00 bukatzeko gai izango da. Naiara naiz, Laudioko Institutoko Filosofia eta Balioetikoak ikasgaiaren irakaslea, A-ereduko ikasle ohia, herriko udal euskaltegian euskaldundua, eta hori, iaz RSI ikastaro zoragarria egin nuen, tan merezi duela, esan behar dizuet, asko ikasi eta gozatu nuen, eta, bueno, niri bereziki gustatu zitzaidan ikasgaia euskal literaturarena izan zen. Marieli Ituarte irakasle zoragarriarekin egin genuena. Eta proiektua pentsatzeko orduan oso argi neukan arlo horretan egin nahi nuela. Hasiera batean pentsatu nuen martxan jartzea 4. DBH-ko gela batean, baina edatu zen instituto osotik. Inplikazioa ederra izan zen, inplikatu zen udaletxea, inplikatu ziren irakasle asko, inplikatu zen zuzendaritza, euskal komunitate osoa, eta oso polita izan zen. Ez? Iepa, orain? Ez, bale, atxera. Eta oso argi neukan, Moio liburutik abiatuko nuela egingo nukeen edo zer. Nire lankide bat, Mertxe, ez dakit non dagoen, bakite mendik dagoela. Mertxe etorri zen nire gana liburu honekin, oso ondo ezagutzen nagoelako eta pentsatu zuelako gustatuko zitzaidala. Ez dakit ezagutzen duzuen, Moio liburua, Katalin Minerrek idatzi zuen, 2019an argitaratu zen, eta hor Moioren historia kontatzen du. Moio Aimar Elosegian zen, mutil trans bat, hernanikoa, eta bere inguruan transexuala zela komentatu eta gero, bere buruaz beste egin zuen 2007an. Orduan, Katalin Minerrek handik 10 urtera, biltzen ditu Moioren inguruko eragile nagusiak, kuadrilla, familia, elkarteak eta bar, eta elkarrizketa batzuk egiten dizkia. Eta elkarrizketa horien elkarrizketak jaso ditu liburu honetan. Beraz, ez da eleberri bat, ez da narrazioen multxo bat, ez da saiakera bat, filosofikoa, oso erraz irakurtzen da eta oso hunkigarria da. Orduan, hau da abiapuntua eta naiz eta proposamena LGTBI kolektibo osoari buruzkoa izan, batzuetan zentratuko gara trans komunitatean, batez ere. Orduan, nolabait Katalin Minerrek egiten duena da, memoria kolektiboko ariketa. Eta zentzu horretan oso ondo etortzen zaie ikaslei halako gauzak existitzen direla ezagutzea. Orduan, nire proiektua oso simplea da, 4 atan nagusi ditu, hori oso argi neukan, hasieratik ezagutza, informazioa behar zutela ikasleek, eta guk geuk ere, sentitu, sentsibilizazioa eta empatia garatu behar nuela, ekin eta hausnartu.
Eta naiz eta zenbakiekin jarri, batzuetan ikusiko duzue prozesu horiek paraleloki ematen direla. Osea, ez dugu ezagutzarekin hasiko bakarrik, osea, denbora osoan tartekatuko dira, lau atal horiek. Eta hori azalduko dizuet, bai. Lehenengoa da ezagutu. Hasi ginen LGTBIQA+ akronimoa aztertzen, bai? Eta jarri dut ezagutu, baina da ezagutu eta ezagutarazi. Ze institutu osotik jarri genituen, egin genituen gauza guztiak. Orduan taldeka, eskatu nien letra bakoitza aztertzeko, zer da L, zer da lesbiana izatea, horrez da ikusten, baina behan lesbiana famatuak jarri zituzten, euren izenak, eta gero nazioarteko eguna bazuten, horra dirazten zuten. Orduan informazio bilaketak izan ziren, horrez gain sortu genuen LGTBIQ+ hiztegi bat, eta eraman genuen lehenengo mailako korridorera, eta hor ez bakarrik akronimoaren letrak baizik eta beste kontzeptu askoz gehiago jarri genituen, kartulin handi batean, adibidez, demisexuala. Demisexuala da, sexu harremanak izateko maiteminduta egon behar duzula, adibidez, bai? Edo transfoboa zer da, edo travesti, edo transgenero. Transgenero, transexual, halako gauzak oso modu argian definitu genituen eta lehenengo mailako pasillora eraman genituen. Horrez gain, Euskal Herriko elkarte batzuk aztertu genituen, batez ere transexualitatearekin lotuta dena, Krisalis eta naizen, batez ere. Euskal Herriko aktivistak ere ezagutu genituen, eta Moio liburuan, Josebe Iturrioz agertzen denez, Katalin Minerrek hartzen saiatu ginen, baina oso lanpetuta zegoen, eta orduan Josebe Iturrioz etorri zen hitzaldi bat ematera gure ikasleekin. Hor ikusten duzuenez, arazo teknikoak izan genituen, ezin izan zuen erabili ordenagailurik, proiektorerik ez ezer, eta erabili zuen ezakizelan definitu gauza hori. Eta mantendu zituen 80 ikasle isilik, laugarren mailakoak, ordu terdi. Osa da, islari bikaina. Orduan, izan zen zoragarria. Eta ezin izan zuen erabili prestatuta zeukan guztia, pasada bat. Eta horrez gain, berak, hitzaldi horretan aipatu zuen liburu hau, borrokalari transgeneroak, hor aitzindari historiko transak aipatzen dira, Juana de Arco adibidez, eta, berak aipatu zuenez, gelara ere eraman nuen ikasleek ikusteko. Nik beti liburu bati buruz hitz egiten badut, eramaten dut ikutzeko, ze hori ez dute askotan egiten, nire ustez, bai? Orduan, oso liburu errezak dira, oso azalpanezko testuak dira, eta oso erraz irakurtzen dira. Honez gain, familiei luzatu genien informazioa ikasleen bitartez, eta udalak antolatutako hitzaldi baten berri eman genien, eta udaletxeak utzi zizkigun kuboiek institutuaren harreran jarri genituen, 3 hilabetetan. Orduan, institutora etortzen zen edonork ikusten zituen kuboiek, familiak, banatzailea, Amazoneko tipoa, gugeu, zuzendaritza, orduan oso bistosoak zirenez, eta guztiak dira transmunduko erreferenteak. Hor dago jogurina, gero agertuko dena. Orduan hau izan zen batez ere informazioa jasotzeko, bai? Baina, klaro, informazioa bakarrik, sartzen zai hemendik, eta orduan nik oso argi neukan ulertu behar zutela, T letra horren atzean egiazko pertsonak zeudela. Transexualak pertsonak direla, eta, Euskal Herrian baditugu adibide asko. Orduan, hasi ginen Moio liburuarekin, Moio liburuan azaldu dizuedanez, eragile desberdinekin hitz egiten du Katalin Minerrek, eta nik taldeka euskal literaturara hurbildu nituen nire ikasleak irakurlegatiboak zirela konturatu gabe. Orduan, talde bakoitzari eman nion kapitulo bat, batzuek jorratu zuten kuadrillaren kapituloa, beste batzuek familiarena, irakurri zuten etxean, eta hurrengo saiora ekartzen zuten zegokien atala irakurrita, eta gero desegin nituen talde horiek, eta egin nituen talde heterogeneoak elkarri kontatzeko zer irakurri zuten, eta partekatzeko hori guztia.
hori, imaginatzen duzuenez, morboa, suizidioaren morboa ere oso importantea izan zen, hemen agertzen da Moiok idatzitako gutuna, guztiek irakurri nahi zuten gutun hori, bai? Katalin Minerrek aipatzen du euskaraz idatzita egotearen garrantzia, eta, nolabait ere beste tabu hori, ez transexualitatea bakarri, baizik eta suizidioaren tabua ere agertzen zen hortik, ezta? Oso beharrezkoa dena. Eta horrekin batera ikusi genuen Mikel Legranderen dokumentala. Mikel Legrande da neska trans bat, Uhartekoa, 16 urte zituena, dokumentala grabatu zenean, eta bere bizitza guztiz ezberdina da. 20 urte pasatu dira, eta Mikelek azaltzen du nola bere giroan, bere herrian, jaso duela babes pilo bat, superzoriontsua izan dela, familiak berehala onartu zuela, bere transexualitatea, eta dokumental horretan kontatzen du bere egunerokotasuna. Institutora jaten da, medikoaren jaten da, azaltzen du partxe batzu jartzen dituela, nola sentitzen den, azala leunago daukala, oso modu simplean azaltzen du nerabe baten bizitza, baina transexuala da. Orduan, erabili genuen hori konparatzeko bi belaunaldi eta gure gizartearen aldaketa nolakoa izan den. Eta, klaro, nik botanien galdera izan zen ea zein gizarte motatan bizi nahi duten haiek. Eta zer egin dezaketen haiek ere, Mikelek bizi izan duen hori errepikatzeko leku guztietan. Orduan oso interesgarria izan zen, eta hau benetan eraginkorra izan zen, lagundu ziren pilo bat, batez ere dokumentala, ze badakizue ikusentzunezkoak barruraino sartzen zaiela literatura baino gehiago. Eta horrez gain, aipatu nahi dizuet, trans.eus webgunea, euskaraz dagoelako, da webgune bat, baliabide ugarirekin, hor komiki bat dago, horri buruzkoa, deskargatzeko modukoa, eta bideo labur batzuk agertzen dira. Euskaraz daude, eta oso ondo dago, benetako edo egiazko historia guzti horiek ezagutzeko. Ondo jarraitzen zait, ezta? Bale. Ui? Bale. Klaro, nire helburua ere bazen, euskaraz dauden baliabideak erabiltzea, eta horretarako Urranditan programa oso ondo dago, badago programa bat adin txikikoen transexualitatea deitzen dena, gainera kapitulo horretan Ugaoko mutil trans bat agertzen da, Ugao oso gertu dago laudiotik, eta flipatzen zuten horrekin, ze azken finean Moio Hernanikoa da, eta bestea da Uhartekoa, baina hala, Ugaon ere badaude. Eta, eta institutuan ere bai, baina, gerturatzen zituen ikasleak egoera horretara, eta ezbitarren bizipenak ere bereziki gustatu zitzaien. Justu kasualitate hutsa izan zen, baina justu hau lantzen ari ginela, Moiori kale bat jarri zioten Hernanin, eta ikasle batek ekarri zuen albistea. Imaginatu, bilatu zuten klasean landutako zerbait, bere etxean, euren kabuz, bai? Ni flipatzen, nengoen horrekin. Eta komentatu zuen, eta oso interesgarria, eta pena da, ze jakin bagenu joango ginatekeen, baina ez genuen jakin. Baina, memoria historikoa zer den ere landu genuen gainetik, baina, azaldu zen kontzeptu hori. Eta gero ekin, klaro, honekin guztiarekin zerbait egin behar dugu. Eta oso gauza simpleak egin genituen, baina oso politak, eta nolabait bihurtu genuen gure institutua erakusleio bat, laudiotar guztiei pentsarazteko. Orduan, eta landu genuen hori, Kate Millerren esaldi hori, pertsonala politikoa dela, egiten ditugun gauza txikiak politikoak direla, ezta? Orduan, ikaslei bururatu zitzaien bihotzezko forma hori ematea mezuak egiteko formatuari, eta hori, LGTB fobiaren kontrako esaldiak idatzi eta ezira eraman genituen. Eta ezian jartzen genituen bitartean, pasatzen ziren pertsonak gelditzen ziren, galdetzen zuten zer esan nahi zuten esaldi horiek, eta utzi genituen hilabete osoan. Eta han egon ziren, ez zituzten kendu, ez zituzten erre, hor egon ziren. Eta superarro sentitu ziren bere bihotz horiekin. Horrez gain,
Beste ezi batean LGTBiko akronimoa jarri genuen, hori, jendeak ezagutzeko. Eta berdintasun teknikaria edozer egiteko prest dagoenez, esti deitzen da, zoragarria, beti esaten digu baietz, izan ere Joseba Iturriezen hitzaldia berak ordaindu zuen, udaletxeak ordaindu zuen, gu geu joateko. Eskaini genion, egin genion proposamena zen, zerebrabide bat LGTB kolorekin margotzea, baina irristakorra izan daitekeenez, beste aukera hau eman zigun, eta instituto ondoan asko erabiltzen diren banku horiek margotzeko aukera eman zigun, eta jogurina boro bat etorri zen, laudiotarra delako. Hau bai zela, azken finean, moio pintarrunta zeukan, Mikele bebai, baina batean agertu zen, 5 kilo makillaje, pelukarekin, eta, hasieran ikasleak zeuden, baina izugarri gustatu zitzaien esperioa. Musikarekin eta horrekin, eta orduan margotu genituen banku horiek, alkatea eta guzti etorri zen, argazkia egin zuen eta handik minutu batera joan zen, baina teknikaria geratu zen. Eta hori, margotu genituen, 3 banku, eta bankuaren gainean dago azalduta zeri buruzkoa den, euskeraz zein gaztelaniaz. Orduan, LGTBiko banderakoa, feminismoarena eta transexualitatearena. Eta banku hauek hori instituto ondoan daude eta asko erabiltzen dira. Topagune bat osatzen dute. Izan ere, udaletxetik esan ziguten, pare bat familia pasatu zirela eskerrak emateko. Nire semea transexuala da eta asko gustatu zaio, eta hori plazaratu nien ikaslei ikusteko gauza txiki hauek duten boterea. Eta amaitzeko hausnarketa egin genuen. Orduan, lehenengo hausnarketa oso txikia da, gu beti urtero banatzen dizkiogu txapa batzuk. Orduan, hau guztia ezagutu, sentitu eta egin ondoren txapa eramango duzu egun osoan. Neskei askotan ez zaila egiten, baina mutil batzuei bai. Orduan, hausnarketa hori luzatu genien. LGTB kolektibari buruzko lege batzuk aztertu genituen, eta zer egin lege injustu horien aurrean. Hiztegia, ortografia, mesedez, ez behiratu, gure ohiko hizkuntzari buruz ere hitz egin genuen, zer marikon, askotan entzuten da, transfobiari buruz, eta gero ja gorrotatu zuten proba idatzia egin. Orduan hori, eta ez ditut aukeratu honenak, apropos, hau da gure realitatea, orduan orain zerotik 10 non kokatuko zenuke gai honi buruz erain dakizuna, uste duzu beharrezkoa dela, pertsona zetaz ikusten duzuenez, jarri nien, hori beharrezkoa da, hau jarri dut apropos barregaria egin zitzaidalako, uste duzu beharrezkoa, institutuan hetero basiko asko daudelako. Eta haiek erabiltzen duten hitza da, nik ez nuen ezagutzen, hetero basiko da, transfobo, matxirulo, ez dakit, eta asko gustatu zitzaidan, banku gehiago, behitu komunak eta aldagelak oso bitarrak dira, esaten dute, pertsona trans gehiago ezagutu nahi zituzten, eta jarri nien albiste hori, eta deigarria da, ikasle batek esatea egunero ikusten ditut horrelako jarrerak, egunero ikusten ditut horrelako jarrerak, orduan, hau izan zen gutxi gora bera egindakoa, irailean Azkuna zentrora joan ziren, hor Paul B. Preciado filosofoak antolatu zuelako transexualitateari buruzko erakusketa bat, eta hau izan da nire proiektua. Eskerrik asko. Listo, ez naiz eseriko, no? Galdera, sí. Denbora gainean dago esan beharrik ez dago, baina agian merezi du hausnarketaren bat edo galderaren bat nahiareri edo urtzire egin nahi baldin badio zuen behintzat, berriz ere mikrofonoa zabalduko dugu, labur baldin bada ere, badago galderarik, aretoan laudioko ikasleek
izki bikaina daukatela ikusi dugu hori ere, hori apropos aukeratu izango ziren, hori epai, ez? Izki hona daukatenak. Bado alderarik, bai, ez dut ikusten, barkatu. Argiak itxutzen hor gora eta entzungo dugu beraz. Bai, entzuten da? Bai. Bueno, nik galdetu baina eskartu, horrelako pilo bat gauza behar ditugu eskoletan. Eskerritza beraz, nahiara eta urtzi. Galdetu baino eskertu nahi duela.